musika ere da. A ber, guazen ematera pizkat. Hau izango zen, azteko trukoak eta itzen. Hau jakiliarko zen hasieran. Eta gero hau jakin da, baina trukoak eta aztekera itzen. Lanak lagatzen dion denbora librea bere pasioari eskaintzen dio Edu Ibartzabalek. Slackline kirola praktikatzen du. Lasaitasun lerroa esan nahi du zehazki slackline hitzak. Eta kontraesana dirudien arren, soka gaineko tentsioak lasaitasuna ematen dio gorputzari. Orain dela 5 urte deskubritu zuen Eduk kirol modalitate hau, 23 urterekin. Soka gainean tente jarri eta pausotxo batzuk ematen hasi zen lehenengo, eta gaur egun sekulako akrobasiak egiten ditu. Valladolideko lagun batek esan zian, parke batera etortzeko eta probatzeko. Eta lehenengo aldian, beti bezala, jende guztiak esaten dugu, oso zaila da, ez? Gehiegi izango dela bakoitzantzat praktikatzeko eta hasieran oso zaila ikusten da, nik ere oso zaila ikusi nuen eta gero pizkanaka beste batek esan zian hemen Salorentzon, 6 hilabetera, eta esan zian, aber nahi nahan praktikau berriz, eta hor ja 5 paso, 6 paso eman itxun, eta hortik aurrera kuriosidadia irten zitzaidan. Eta gero ikusi naban El Desafío dala pelikula bat dagoela basado en hechos reales, eta dala frantses batena, gurutzau zitzula dorre gemelak, eta hori inspirau inzian, ez? Ikusi naban pelikula hori eta inspirau inzian, eta zinta bat erosi naban. Eta hortik aurrera, egurra ematen egunero. Nire iritziz ez dezu bihar asko. Bihar desuna da motivazioa, indarra eta konstantzia. Bakarrik da goguak botatzea eta dana bezala praktika orduak eta... Hau hasi zen Josemiten, 80ko hamarkadan eta. Eta, hasi zen eskaladoriekin, hor aparkalekuetan eta egoten zian kadenak eta sokak eta hortan ibiltzen zian entrenatzen, berotzeko eta eskalatzeko. Eta gero hasi zian alturan. Gero alturatik pasau zian zinta hauek sortzera. Eta hori izan zen, 81 hamarkadan edola. Pionerua izan zela Andy Lewis, dara amerikano bat. Eta zinta hauek sortu zitzun. Eta geroztik, hori, berak inbientau zitzun lehenengo trukoak eta handik aurrera, jendia hasi zen trukuak ematen, eta gero eta sai hauek eta hola. Eta oin dagoan nivela da, ezin da ez da imaginau. Eskaladarako eta danarako, egia esan da nik honi buruz inaban TFG, INEFen, IBEFen, eta basan demostratzeko pizkat bere benefizioak eta bere onuragarriko dianak gauzak, adibidez ekilibrioa hobetzeko, baina ere kondizioa ere hobetzeko eta gero lesioak eta prebenitzeko eta gauza horietarako ere balio dago. Beti esan dut, hemen 30 segundu praktikazia izango zela trukoak eta hitzen, igual 5 minutuko eskubaloiko partidoren bat bezala, intensidade berdin. 30 segundutan zaude, ja rebentauta. Eta profesionalak batek rekord bat atea zauan, zala 14 minutu egotia truko beti, denbora gozuan, trukoak ateatzen, 14 minututan, segida. Eta hori, izan zen, hori. Rekord mundial bat, increíblia, gehien bat, bigarrenak edo gehien dabanak igual, 3 minutu inditzu, Orduan, imaginau.
Modalidade desberdina daude slackline barruan, eta hau izango zen adibidez nik gehien praktikau detena, eta da trickline. Gero dakazu highline izango zela en altura, lehengo pasadan igandian inabala sora luzen, exhibizio bat, eta lehengo aldiz izan zen highline inabana. Eta gero daude beste bi waterline izango zela hau baina uretan, ur gainean itxia, eta gero long line izango zela 50 metroko sintaketa eta 50 metrotik gorako sintak. Eta bueno, horiek izango zian gero, dakazu beste modalidadez izango zela yoga slack, baina hori ja ez nama sartuko beste modalidade baten, izango zen meditatzeko eta gehien bat jendiak horretarako erabiltzen du. Nik horretarako hasi nintzen, baina ja ikusi nabanean lagun batek esan ziala bideo baten erakutsi zian jendiak mortalak eta atatzi zitxula, eta nik esan naban nik hori nahi detin. Eta bueno, proposatu nintzen hori ateratzea eta atera naban 2 urte eta erdi gerotxugo, ja atera naban trukua eta oin bertan ja pasaude ja de largo. Rodeo line astu esatia, da beste modalidade bat ere, eta se basa en el balanceo, es? Osea, balanceatzia kolumpio bat izango bazliz bezala, baina sintan, ez? Eta aldezu balanceua aurrera jun, aurrera begira egitea, hola, aldezu hola, ez? Adibidez, oin ingot, demostrazio bat jakiteko era batera nola dan, eta gero beste erara erakutsi dut. Hau izango zen, rodeo line o surfing line. Hasi nintzen bakarrik. Eta 3. egunean juntau zen hor fakultadian hasten nintzen ni kanpuan sarreran. Eta lagun bat juntau zitzaidan eta, ostra, me mola esto, eta esan nion, proba. Eta hasi zen eta ikusi naban ondo zebilela. Orduan esan naban, zu nire etorri biazera, entrenatzera egunero. Eta hola hasi ginen 2 urtetan ia egunero 6 ordu sartzen. Eta hola hobetu genuen. Eta bestia ja da representatzen Europan, eta mundialetara juten da, ni ere ju naiz 2 mundialetara berakin, baina garo, ez dakat bere nivela, berak ja pasau zian de largo, eta gainera 5 urte gaztio da, bere nik ere ikusten dut dakala beste kualidade igual hobi hauak eta oen da en lo más alto. Nere helburua ez da llegar a lo más alto, nere helburua da nik norbera hobetzia eta hobetzen segitzia, superatzia eta baten dizu sentimendu bat ezin dena deskribitzu, bakarra. Zure bizia ondizena oina da. Bai, exagerado, espeziala da, eta hemen hasi nintzen ere gogor ematen, entrenatzen gogor, eta bueno, netzat oso espeziala da. Gainera ere bakarrik ibiltzen naiz hemen, igual jende askokin eta ez da berdina, hemen lasai egon da, errixan, netzako perfektua da. Eta gainera jendeko, hurbil dakasun jendia ere oso jende hona da, usten dizute hemen entrenatzen lasai, eta hori ere eskertzen da. Nire truko honenak izango zian adibidez el 720 backside izango zela 2 vuelta, doble giro atzeruntz edo doble giro barrura,
eta gero mortalak, front flip, back flip eta olakoak. Hoiek batzuk hemen lortu nitxun, beste batzuk Galizian, gehienak lortu ditut, waterline eta hitzen, ur gainean, por si acaso, adibidez mortalak eta hobeto atea ditut uretan, ur gainean, erreso dalako vertikalki hartzia eta gero irtetzen basera uretara juten zera, ez. Oindala 3-4 urte hasi nintzen exhibizioetan, inditzugu 2 edo 3 han Rockin Villa eta hola Villanova de Arusan eta inditzugu 2, gero a Coruña jungina mundial batera, a Coruña Street Stun, gero Bigon ere bate honaiz, eta hori, gero mundiala, kompetizioko mundiala bakarrik baten egon naiz a Coruñan. Eta hor, inabanzioze, klasifikau nintzen eliteakin kompetitzeko, baina junin bihar izan nintzen eta orduan ezin izan bukau kompetizioa. Baina ondo, esperientzia bikaina. Oso poliki, ni hasi nintzen 2015-2016 eta 11 edo hasi zen kirolau, espezialki zinta hauek 2011 edo hasizko zian saltzen eta 2014an, 2016an edo ja bukau zian, hemen Espainian ezeben saltzen ja, utzin zituzten. Eta hori, ezebet lako saltzen eta jendiak ezabalako praktikatzen nivel honetan eta maila honetan ez badezu praktikatzen azkenean ez dezu saltzen eta ez dezu mugitzen, ez, kirola. Igual kirola bai, baina modalidadia ez. Eta jende gehienak nahi dabana da modalidadia ere erakusi, ez bakarrik ibiltzia eta meditatzeko edo deskonektatzeko erabiltzia, baizik eta ere ondo disfrutatzeko ere trukuak itzen eta hori. Aitari esan nion behin baino gehiotan, hau olimpiadeta sartuko dela. Ez bada aurten edo urrengoan izango da, baina sartuko dela seguru, bai. Gaina, eskeiteko eskeita ere sartu da, eta beste kirol batzuk olako diala bastante, similarrak, ez? Adibidez, ni hasi nintzanean lagun honekin, belak 18 urte zitzun, eta niko 23. Eta nila kaskauta nagoan, ez? Kaskauta, oso kaskauta, berandu hasi nintzen. Orduan, horrek ere igual ez dia eman hainbeste benefizio, ez? 18 urtekin hasiko banintz, edo leheno, azkenian danako beto izango zian, eta ere entrenauko banu koltsonetekin eta hemen jendiak profesionalak eta iristen dianak entrenau debe 2 kapa koltsoirekin onaino, ez? Eta piztina batekin, eta hola, igual hobetzeko asko zerrezo. Baina, claro, guk entrenau dugu en tierra batida. Bai, desente. Buruakin jauzi naiz, aurpegiakin, lurra jandet eta kristonak eman ditut, bai. Topera ez naiz iritsi, nik beti limitiak ez ditut jartzen, nik juten naiz aurrera eta beti hobetzen segitzen dut. Bai, topatzen naiz oztopuekin eta igual oztopo batek 3 hilabete eramaten dira, baina hortik beti ateratzen naiz, oztopo horietatik beti ateratzen naiz eta gauzia da hori ateratzia eta autosuperatzia, ez? Kontura naizena da, hobetu behar dezula para tu propio, zure norberaren onerako, satisfazioarako. Nik hemen ekilibrautan hauanean eta dana ondo ateratzen zaitenien, bizitzan ere dana ondo irtetzen zaiten, da reflejauta, ez?
Hau gaztetatik ez badezu hartzen, txarra. Aprobetxa egin beharko zen, hori gaztieri eta inkulkatzia pizkat. Eskoletan nik jarriko nuke, nire TFG-an ere jarri naban, eskoletako oso garrantzitsua izango zala ere, motrizidadia ere hobetzeko, eta ez bakarrik ekilibrio eta beste kondizio batzuk, baizik eta ere pertsonek bihar degula ere, dakagu instinto hori, ez? Instinto de ekilibrio, instinto eskalatzeko instintua, eta naturalki irtetzen da, osea, ez da bihar bakoitza bere ritmora, baina bai, naturala iruditzen zait. Gero beste gauza batzu, trukoak itxia ez da naturala, baina ibiltzia, osea, bai, niretzako garrantzitsua da, Igual Malako erreka txiki horretan alde egun baten highlineko exhibizio batin. Claro, a ber, usten diaten. Nian lagunak esaten diate, buruti jotan nagoala, beti nagoalako hortan pentsatzen, Osea, igual gaude beste edo zer gauzataz hitzeiten, eta ni beti eslak. Nik inditxut atletismo, futbol, eskubaloian egon izan 5 urte, gero eskaladan 3 urte oliden, eta aurkitu nabanin hau, esan naban, este es mi deporte, hau da nire kirola, eta pasiua da, ni ere oso perfekzionista naiz, eta gustatzen zait, ematia oso horra hasieratik kirol guztiei, eta dana gustatzen zaizkit. Orduan, honekin kontura unitzana da, dakatela de por vida, lana de por vida, nik segitzeko betzen, eta de por vida, orduan. Beste kiroletan igual ematen naban dana, eta ja 2 urtetan dana naban. Orduan nahi naban beste kirol batera pasa. Baina hemen dakat bizitza osorako, orduan esan naban, este es el mío. Indica specialist, some even go say it a drug, but them can make me swallow this. I man was made for this, the whole world I prefer this. I get for you for me, so never she. Impresionatzen du.